Baldintzazko perpausak, izenak berak adierazten duen bezala, baldintza adierazteko erabiltzen dira. Hau da, perpaus nagusiko ekintza bete dadin, ezinbestekoa da mendeko perpausak ezartzen dituen baldintzak betetzea. Irekitzen badut, barrukoa ikusiko duzue. Ezinbesteko baldintza da irekitzea, barrukoa ikusteko. Izan ere, irekitzen ez badut, ez duzue ikusiko barrukoa. Bestalde, baldintzazko perpausetan bi zati bereiz daitezke gehienetan. Alde batetik baldintza daukagu, eta bestetik ondorioa. Irekitzen badut, barrukoa ikusiko duzue. Irekitzen badut, baldintza. Barrukoa ikusiko duzue, ondorioa. Dena dela, ez pentsa, beti orden horretan agertzen direnik baldintzazko perpausak. Batzuetan, baldintza bakarrik agertzen da. Bizkotxo bat egingo dut. Nahi baduzu? Beste batzuetan, ondorioa da bakarrik agertzen dena. Ez dakit zer egin. Ni kenuke zer egingo. Beste batzuetan, alderantzizko ordenean agertzen dira. Oso gogorra da, hori entzutea. Enizuke esango lagunak ezpagine. Baldintzaren eta ondorioaren artean lotura berezia dago. Horrela, baldintzan erabiltzen dugun adizkiak mugatu egiten ditu ondorioan erabilditzakegunak. Izan ere, bi adizkiek nolabaiteko komuztadura gorde behar dute. Eramango banu, han egongo litzateke. Eramaten badut, han egongo da. Eraman banu, han egongo da. Adizkien arabera, baldintzazko perpausak bi multzo nagusitan sailka ditzakegu. Alegiazkoak eta ez alegiazkoak. Ez alegiazkoak alaber, beste bi azpi multzotan sailka daitezke. Errealak eta gertagarriak. Alegiazko baldintzak egiteko, alegiazko ke gabeko adizkiez baliatuko gara. Baldintza mota hau hipotesiak egiteko erabiltzen da. Ondorioa osatzeko ordea, iraganeko naiz alegiazko ke duten adizkiak erabiliko ditugu. Joango banintz ederto pasako nuke, badakit, baina ezin dut oso lanpetutan abil. Etorriko bazina guztiok poztuko ginateke. Badakit, olatz. Hainbeste lan izango ezpanu, oraintxe bertan joango nintzateke. Aurreko jaira ere etzinen etorri, primeran pasa genuen eta zuta zoroitu ginen. Ai, gogoratzen dut. Nahikoa da, olatz. Ezin dut eta kitxo. Beno, jakin izan banu, enizuk esango. Aio. Bai, aio. Eta ongi pasa.